Elisabeth Born frantziar lehen ministroak joan den urtarrilaren 10ean iragarri zuen pentsio erreformari erantzun emateko sindikatuek greba eta mobilizazio eguna deitu dute. Gaurko sindikatuek goizeko 10:00 Baionan antolatu dute mobilizazio nagusia. Izan ere Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude, naiz eta aurreko urteetan abiatutakoak ez diren oraindik erabat ezarri. Bere proiektua aurkeztu dagoeneko Frantziako gobernuak eta gaurko protesta egunak iritzia aldarazten ez badio, datorren astean onartuko du asmoa. Aldaketak oraindik posible direla esan zuen atzo Bruno Le Maire finantza ministroak, beti ere defizita ezabatzen badute. Espainiako gobernua berriz egin nahi dituen aldaketak babestuko dituen eragile sozial baten bila dabil oraindik. Gai minbera izan ohi da pentsioena batez ere azken hamarkadetan egin diren guztien helburu nagusia izan delako pentsioetan eragiten den gastua mugatzea eta erretiro sistemen defizita gutxitzea edo ezabatzea. Ildo murriztaile horretakoak dira oraingo erreforma proiektuak ere. Horrek ezinbestean ekarri ditu erreforma horien aurkako protestak muga administratiboaren alde batean zein bestean. Arratsaldeon guztioi, banaketan oinarritutako pentsio sistema ez dagoela arriskuan adierazi dute sindikatuek eta ezerk ez duela justifikatzen hain erreforma bortitzan. Grebak iritzia aldarazten ez badio Parisko gobernuari, urtarriaren 23an du onartzekoa pentsio erreforma. Horregatik, mobilizazioa iraunkor bilakatzeko asmoa dute sindikatuek. Jean-Pierre Etxeberri CFDT sindikatuko kidea eta Argitxu Faulabeko ordezkari horren ezurra. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan eta ez gehiago irabazteko, 23 urte lan behar da egin eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Urrengo egunetan ere bai aurreikusten alda ikusita gaurko manifaz jendetsua izan den eta gainera ze eguraldi txarrarekin izan den, badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen garera karrikan. Zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori borrokatzeko. Iparraldeko aldera begira ordean, Espainiako gobernuak agindu zien Europako batzordari 2022 amaitu aurretik onartuko zuela bere pentsio proiektua. Epe hori betetzerik izan ez zuenez, beste bat jarri dio bere buruari Jose Luis Escriba, Espainiako gizarte segurantzako ministroak. Urtarria amaitu aurretik lortu nahi du pentsioen erreforma. Aldiz, erreformaren bigarren zatiak neurri murritzaileagoak ekarriko dituela salatu du behin baino gehiagotan, Euskal Herriko pentsiunen mugimenduak. Ala 1.080 euroko gutxienekoa berehala ezartzea aldarrikatu dute. Izan ere, egun pentsiodun asko egoera zaurgarrian daudela ohartarazi dute Jon Pano eta Jospo Barrutia Bizkaiko pentsiodunak martxan plataformako kideak. Oraindikan gutxienezko pentsioak oso baxua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarrik bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Ehuneko iaia 50 1000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Gauzak horrela laster helduko diogu berriz pentsioen gaiari, lehenago baina bada beste lerrobururik aipatzeko. Errefuxiatuak hartzeko Espainiako gobernuak Gasteizen eraiki nahi duen zentro berriak polemika bizia sortu du EAJaren eta PSeren artean. Aste hasieran jakin zen Espainiako gobernuko migrazioen estatu idazkaritzak erabaki duela nazioarteko babeserako harrera zentro bat irekitzea Gasteizen, Arana klinikaren eraikin zaharrean. Eusko Jaurlaritzak Zupiria eledunaren ahotik eta EAJak berak egitasmoa baztertu dute, bestak beste errefuxiatuei harrera egiteko Jaurlaritzaren ereduaren aurka doalako. Gurean, Leixuri Arrizabalaga EAJako legebiltzarkideak iritzio gaiari Jaurlaritzaren kontrakotasuna azaldu. Espainiako estatuak erabaki hau aldebakotasunez hartu duela eta ez dela konsultatu erkidegoarekin, ez da udalarekin, ez da aldundiarekin proiektu honen inguruko ezer. Eta bestalde batetik eta oso garrantzitsua baita ere,
ez da galdetu gure eredua ezberdina izan da. Eta hori badakite. Euskadi harrera herria da. Guk hemen badaramatzagu urteak harrera egiten errefuxiatuei eta asiloa behar duten pertsona horiei. Eta guk hemen daukagun ereduak guztiz, behintzat, Espainiar Estatuak planteatzen duenarekin guztiz kontrakoa da. Badago honetan neurtu 2022 ijitoekiko pertzepzioak eta jarrerak izeneko txostena aurkeztu du ikuspegik. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gizarteak ijitoekiko dituen pertzepzio eta jarrerei buruzko inkesta eginda eta horren arabera herritarrek kontzientzia soziala badute ere, ijitoek pairatzen duten diskriminazio egoeraz eta integrazio eskasaz oraindik ere bizirik jarraitzen du egiturasko antigitanismoak eta horrek kulturen arteko bizikietza zailtzen du. Horregatik, Beatriz Artolazabal berdintasun sailburuak nabarmendu du beharrezkoa dela antigitanismoaren aurkako itun soziala bultzatzea entzun. Gurean, antigitanismoa estrukturala dela esatera garamatza. Aitzikariarik gabe. Argazkia oso gogorra da. Estereotipoetan oinarritutako ideiak gure artean dihardute eta diskriminazioa jarreren maila altuak daude oraindik Euskadin. Neurri berean baina jakin badakigu diskriminazio egoerak pairatzen dituztela ijitoek eta gure gizarteak egoera hori gaitzesten du. Ez dugu bereizkeria sostengatu nahi. Kontzienteak gara. Lana daukagu aurretik beraz eta horretan dihardugu. Krisia ez da amaitu, baina konponbidean jartzeko zumeak jarri dituzte Donostia ospitaleko hainbat langileren eta Osakietzako buruzagitzaren artean abenduaren hasieran sortutako gatazkan jarrerak hurbildu zituzten atzo bi aldeek. Donostialdeko esi erakunde sanitario integratuko langileek Osakietzako zuzendaritzarekin dituzten desadostasunak bideratzeko batzarra izan zen eta osasun sailak jakitera eman zuenaren arabera auzia konponbidean dago neurri handi batean. Ia 4 orduko bileran zuten goizean Donostia ospitalean bertan. Krisia bideratzeko asmoz azken hilabetean egindako bigarren bilera izan da. Medikuek esan zuten beraien helburua zela osasun saila hitzetatik ekintzetara pasatzea eta abenduan mahai gainean jarritako 5 eskariei erantzuna ematea espero zutela. Hain justu 5 eskaera eraman zituzten batzarrera. Donostialdeko esiaren erreferentzialtasunari eustea eta onkologikoa esian integratzea, profesionalak egonkortzeko neurriak hartzea, zerbitzuetan egiten den lana maiztasunez ebaluatzea, mahai tekniko bat eratzea, esiren estrategia definitzeko eta zuzendaritzak bertako profesionalak ezagutzea. Eskaera horien inguruan akordiorik lortu ote zuten ez duten argitu, baina osasun sailak oharbidez jakinarazi zuen antolaketarekin eta zerbitzuekin lotutako hainbat gai jorratu zituztela eta horietako batzuk konponduta geratu zirela eta beste batzuk aurrerago lantzekotan geratu direla. Hala eta guztiz ere, gaur egun pil-pilean dago oraindik ere osasun sistemari eragiten dion beste gai bat, osasun profesionalen esklusibotasunak. Arlo pribatuan aritzeko atea irekia dute medikuek Osakietzan eta Nafarroan ate hori zabaldu nahian dira beste hainbat. Medikuen sindikatuak egin du eskaera eta otsailaren lehenengorako egin duen grebaren arrazoi nagusia horixe bera da. Esklusibotasunak kendu gabe, sare pribatuan jarruteko modua izatea. Hain justu sindikatuak atzo erabaki zuen greba mugagabeari eustea, Nafarroako gobernuarekin izandako negoziazioek porrot egin ostean. Bestaletik hilabete batzuen buruan Bilbok espazio feminista berri bat izango du Lasin Sorga izeneko proiektua. Kulturgune feminista izango da, topaleku bat Bilboko Alde Zaharrean eta kultura eta pentsamendu feminista bultzatzeko jarduerak sustatuko dituen espazioa Irantzu Garela eta Andrea Momoitio kazetariek bultzatu dute. Horrela, proiektuaren ardatzei heldu die gaur gurean Dorleta Urrutia Oñate egitasmoko kideak entzun. Kulturgune feminista bat izango da, lehen komentu duzun moduan, ekintza desberdinak egongo dira pentsamendu feminista hau apur bat bultzatzeko, ez? Eta modu hortako ekintza desberdinak izango dira, bai
irakurte taldiak, bai musika apur bat, beste nolabaiteko hitzaldiak, baina apurtxo bat beti planteatzen pentsamentu feminista hori bultzatzera begira. Bilbotik Donostiara gaurko gaueko 12:00 biharko ordu berera bitarte dozenaka konpartxe Gipuzkoako hiriburuko kaleak hartuko dituzte danborradari hasiera emateko, sarriren martxak interpretatuz adi jarraian aurtengo xehetasunetara. Eta eguneko lerro gurekin bukatu aurretik denboralea hitz egin beharra daukagu. Elurra da gaurko protagonista Euskal Herritar asko pozik dauden arren, lanera edo ikastetxera joan behar duten horiek ez dute berdin pentsatzen. Izan ere, eguraldiaren ondorioz, zenbait errepide itxi behar izan dituzten eta beste hainbatetan trafikoa mugatu dute. Badaguneko lerro buruak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari, pentsio erreforman arrazoi greba eguna da, gaur Ipar Euskal Herrian Naiara Durreta. Emmanuel Macron presidentearen gobernuak aurrera eraman nahi duen pentsio erreformaren aurka egiteko milaka lagun kalera atera dira Baionan. Aurreikuspenak bete dira eta mobilizazio jendetsu egin dute. Horrekin, denek gehiago lan egin beharko dugu gutxiago irabazteko eta beranduago joaiteko erretretara orduan. Bada, segen nagusi bat zen eta dirua bada, eta geroz eta gehiago batzuentzat, eta hor mugizten dute jende sumentzat. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan, eta ez gehiago irabazteko, 23 urte lan behar da egin, eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Banaketan, oinarritutako pentsio sistema ez dagoela arriskuan adierazi dute sindikatuek, eta ezerk ez duela justifikatzen hain erreforma bortitza. Eta ez da lehenik kutsa, ez da hutsa, ez da zilo handirik, eta orduan etzen bat ere presarik. Eta sistema kinkalarrian dela, hori ere ez da errealitate bat. Frantzian langileen kotizazioek ordaintzen dituzte erretiroan dauden pentsioak, bizi esperantza igo denez, oreka arriskuan dagoela dio Parisko gobernuak. Hala Elisabeth Bornele ministraren esanetan, pentsio reformaren helburua da egungo sistema zaintzea, baina datu horiek ezeztatu dituzte askok. Eta Frantziako seguritate sozialeko defizita gutxitzen junda azken 5 urtetan, nahiz eta pandemia bat egon, horrek esan nahi du gutxiago gastatu dula edo inbertitu dula estatuak nolabait sistema hori atxikitzeko. LAB sindikatua ere batu da protestara eta eskatu du erretiro hartzeko adina 60 urtera itzultzea 37,5 urteko kotizazioarekin. Eta gutxieneko soldataren araberako pentsioa aldarrikatu du gainera. Badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen garera karrikan, zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori borrokatzeko. Eragile politiko eta sozialak ere batu dira, tartean, Alda eta Euskal Herria bai. Langile klasearen eta oroak herritarren eskubideen urraketa areagotuko du, eta berrimentuan, enpresaria handiei eta botere ekonomiko handia duten sektoreei mesede eginez. Frantzia osoan mobilizazioak egin dituzte Bornek aurkeztu duen pentsio erreforma geldiaraztea exigitzeko. Izan ere, grebak iritzia aldarazten ez badio Parisko gobernuari, urtarrilaren 23an du onartzeko asmoa. Horregatik, mobilizazioa iraunkorra bilakatzeko asmoa dute sindikatuek.
Gaurko grebaren bueltakoak aipatuta gai berari Hego Euskal Herritik heldutan, Espainiako gobernuak urtarrila amaitu aurretik lotu nahi du pentsioen erreforma. Europa mailan pentsio publikoen sistemak ahultzeko gobernuak hartzen ari diren neurriak adierazgarriak dira. Erretiro hartzeko neurriak gogortzen ari dira. Pentsioa hartzeko adina igotzen doa. Izan ere, hainbat herrialdeetan pentsio erreformak abian daude eta sistema makaltzeko neurriak hartzen ari dira erakundeak. Eta horiek atzerapausoak ekarriko dituzte pentsiodun zein langileentzat. Gainera, pentsio sistema publikoa ahultzen bada, pentsio pribatuak gero eta indartsuagoak izango dira. Sektore publiko pribatutik eragiten den presioa. Hau da, ahultzen baldin badire pentsio publikoak, gero eta indartsuago izango dire pentsio pribatuen funtsak eta banketxeek edo asegurantzek proposatzen dituzten produktu horiek. Bada Euskal Herrian pentsio reformak martxan daude dagoeneko. Ipar Euskal Herrian protestek iritzia aldarazten ez badiote gobernuari datorren astean du onartzeko asmoa. Hegoaldean berriz, Madrilgo gobernuak hitza eman zion Europako batzordeari 2022 amaitu aurretik onartuko zuela bere proiektua. EPEA baina ez da bete. Baina Escriba ministroak urtarrila amaitu aurretik lotu nahi du pentsioen erreforma. Kotizazioak handitzeko eta haien gehienezko mugak kentzeko ados dira gobernuko bi alderdiak eta sindikatuak, baina ez ordea pentsioa kalkulatzeko kotizazio aldiari buruz. Hain justu 5 urte bete berri ditu borrokan Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak astelehenean ospatu zuten urte hurrena, pentsiodunak borrokan jarraitzeko indarrez bete zituena, Aigira Edurreta izan zen bertan. 5 urte bete ditu Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan eulitakoek mezu anonimo bat jaso zuztenetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen 0,25eko igoeren aurkako aldarriak Euskal Herriko hainbat herrietara zabaldu ziren. Protesta egon gizartean bazegoen da, kezka ere bazegoen, ez? Kontua da, Rajoyren 0,25 horrekin, ja, laugarren urterako uste dut, izan zela, jentea, nolabait, esplotatu zuen. Pentsiodunen mugimenduak urteen poderioz besterako helburuak ditu. Aldarrikapen historikoa izan da 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Gaur-gaurkoz lortu ez dute, baina argi dute borrokari eutsiko diotela hori lortu arte. Oraindikan, gutxienezko pentsioak oso baxua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat, eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarri bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Euneko iaia 50 1.000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko, 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Emakume pentsiodunen egoera are latzagoa da gainera. Izan ere, 225.000 emakume pentsiodun gutxieneko pentsioen azpitik daude. Para que nos suban la pensión, que con la pensión que tenemos no podemos llegar ni al fin de mes. Más mínimo para las que cobramos una porquería, porque cobramos una porquería, vamos. Horrek adierazten du, ze motako arazoa daukagu aurrean. Borrokari eusteko, baina ospatzeko ere eguna da 5. urteurrena. Izan ere lorpenak izan dituzte, tartean 2013ko PPren erreforma indargabetzea. Lortu ditugu gauza batzuk. Eta behar bada interesgarria izango da, aurten izango dugun igoera, pentsioen igoera. Hego Euskal Herrian 645.000 pentsiodun daude. Biztanleriaren 22,6 dira. Eta indartuta dago mugimendua, gero eta gehiago dira gainera, eta urratzak ematen ari dira. Hori bai, zapi gorria soinean kalean jarraituko dutela argi dute. Pentsioetan justizia lortzeko jarraitu beharra, baino besterik ez dago, jarraitu behar dugu. Estamos aquí todos los lunes y lo que haga falta, sí, hasta la muerte, hasta la muerte. ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar!
Pandemia aurreko zifrak gainditu egin dituzte 2022 urtean Arabak, Bizkaiak, Gipuzkoak eta Nafarroak turismoari dagokionez, bestelako turismo mota bat, jasangarria eta tokiko ekonomia zein ingurumena zaintzen dituena bada, Nafarroako zein Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuek azken urteetan indartzen ari duten formula da, eta horixe da Fiturren beste behin defendatu dutena. 11 telebistako lankideak bertara Fiturrera gerturatu dira, Sandra Urra. Mundu mailako feria garrantzitsuenetakoa da turismoari dagokionez Fiturrekoa, eta 11 telebistako taldea onaino gerturatu gara Euskal Autonomia Erkidegoko standa eta Nafarroakoa bisitatzeko. Batek jasangarritasuna jarri du erdigunean eta besteak aldiz gastronomia. Dena den asko dute biek eskaintzeko hemen Fiturren 130 herrialde baino gehiago topatzen diren honetan. Nosotros sí hemos tenido unos buenos datos en el año 2022, superando datos pandemia. La oferta turística es una oferta de sostenibilidad que va muy en coherencia con las políticas que Navarra está haciendo en movilidad sostenible, en apuesta por energías renovables, y desde luego que las expectativas para el año 2023 pues también son buenas. Bueno, yo quiero primero felicitar al gobierno, al sector turístico en Navarra, primero por su resistencia. No han sido años fáciles, pero como digo, de todas las crisis hay oportunidades que hemos sabido aprovechar y hoy llegamos a 2023 con unos datos de cierre del año 22 estupendos, como decía, extraordinarios en el conjunto de España y particularmente en Navarra, que ha superado efectivamente los niveles prepandemia. Eso pone de manifiesto que se han hecho bien las cosas. Turismo jasangarria bai, baina gastronomia ere bada hegoaldeko indargune garrantzitsuenetarikoa, Sandra. Fiturren gaudela aprobetxatuta eta kontuan hartuta gastronomia badela Euskal Herriko turismoarengako oso garrantzitsua, aprobetxatuko diegu galdetzera Fiturreko bisitariei zer roten nahiago duten gehiago, Nafarroako edo Euskal Autonomia Erkidegoko gastronomia. Goazenea ikustera. No se escucha, no sé si me escuchas a mí, ¿no? Es que ordezkari ofiziala gea, ojo, Lodosakua. Gernikako piperra. Gernikako Bilbokoa naiz. Lodosako pikilloa. Ni egia esan biak gustoko ditut, baina Gernikako piperra... Pikilloak. Bakailua, bai. Igual Sagardoteiko bakailaua. Nik ajuarrieroa. Bakailloa. Sagardotekiko bakaloia. Un ajuarriero cuesta hacerlo y es un ajuarriero, un ajuarriero es maravilloso. Y me gusta, la sidrería, me gusta el bacalao frito, me encanta. Pero yo me quedo con el ajuarriero, es que es un plato fantástico el ajuarriero. Ajuarriero, hori bai ajuarriero. Ez txakolilla bai. Bueno, eskazkenian, Gipuzkoara naite bai orduan, bueno. Ardo Nafarra. Ez que ardo gorrixa, ardo beltz Naparra gustatzen zat. Baina... Igual txakolina gertu behatzen zaiguta, guri, getari. Ardoa, beltz. Ardoa, Nafarra, bai. Hombre, pues tengo que ser sincera, pues un buen vino navarro. Chacolí está muy bien y es muy rico, pero un buen vino navarro, un rosadito de Tierras de Iranzu, un rosado ecológico de Aroa, de Lezaun, de Tanden. Para mí, yo estoy siendo sincera, no porque yo sea navarra, estoy siendo sincera, es que claro... Nafarroako ardoa. Bai, nahiago dut. Eusko Jaurlaritzak Labrazako eta Zazetako zentral eolikoak eraikitzeko proiektuek aurrera egingo dutela adierazi eta egun batzuk geroago energia berriztagarrien eredu horrek naturaren suntsipena besterik ez dakarrela salatu du Arabako mendiak aske elkarteak. Haize errotetan animaliak detektatu bezain laster aerosorgailuak gelditzeko mekanismoa jarriko badira ere, hegazti eta saguzarren hilkortasunean eragingarriak izango dituztela uste dute. Sindikatuak ere proiektuarekin lotutako salaketa egin du, esanez, energia berriztagarrien lehenengo lurralde plan sektoriala onartu behar dutela Jaurlaritzan eta horren ondoren eman behar direla berriztagarrien instalazioak eraikitzeko baimenak eta ez alderantziz. Gurean berriz Beñatzaldua naizeko kazetariak iritzi dio gaiari adi. Ezinbestekoa da lurralde plan bat eukitzea. Kontutan hartu behar dugu oraintxe bertan berriztagarrien boom batean gaudela, ezta? Eta kriston urgentzia sortu zaigu berriztagarriak leku guztietan jartzeko eta kasi edo nola. Bueno, arriskua da boom hau
ez bada ongi antolatzen eta lurralde plan txukun batekin ez bada egiten, kaos bat izatea eta bakoitzak pixkat erraz esan da, nahi duen tokian kasi jartzea bere aizerrota, ezta? Bestaletik gaur egun Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 45 energia komunitate daude. Udalak, herritarrak eta kasu batzutan enpresak ere inplikatu izan direlarik halako egitasmoetan. Euskal Herriko Unibertsitatean ingeniaritza doktorea eta ENEDI ikerketa taldeko kidea da, Koldo Martin Eskudero, eta berak azaldu dizkigu gaur gurean horrelako energia komunitateek zer suposatzen duten. Orokorrean komunitate batera apuntatxarena esan hori da ekonomikoa, ezta? Bat dago abantai ekonomiko oso handiak eta gaur egun edonori galdetzen baldin badiogu bere faktura elektrikoaren inguruan, ziurgazki interesa izango duela aurrezpen ekonomiko bat izatean, ez. Eta gero bestaletik ere badago ingurumenarekin erlazionatutako ikuspuntu bat, ez. Jakin behar duguna da, berotegi komunitate energetikoetan sortzen den edo ikusten den energia berriztagarrietatik eratorritakoa dela. Eta hortaz, berotegi efektuaren gazen inguruan, emisioak nuluak esan lirateke ekoizpen prozesu horretan, ezta? Eta arabatik mugitu gabe albistegia bukatu aurretik denboralari erreparatuko diogu Nerean. Izan ere Araban asteartean larrialdi plan guztiak martxan jarri ziren elurragatik. Hainbat mendate itxi zituzten aurreikusita zegoena baino lehenago ailegatu baitzen elurra lurraldera. Ordea hurrengo egunotan elurrukotak gora egingo du eta elurra desagertzen joango da. Zer gehiago espero da Nerea Garzia. Euskal Metek alerta laranjatik abizu horira pasarazi du egoera. Elurkotak pizkanaka gora egingo du egunean zehar eta aurreikusita dago prezipitazioak euria giza izatea. Asteartean larrialdi plan guztiak martxan jarri ziren. Aurreikusita zegoen baino lehen agertu zen elurra, eguerdi partean Arabako eskualde batzuetara iritsi zen, baita Gasteizera ere. Hala ere prezipitazioak txikiak izan ziren. Goizeko 4:00 hasi ziren lehen elur malutak erortzen Araba osoan eta Gasteizen. Landa eremuan eta errepideetan hiriburuan baina eragin handiagoa izan du elurrak. Euskalmeten arabera, ostegunetik aurrera elurkota igotzen joango da. Izan ere alerta laranjatik abizu horira pasarazi du egoera. Arabako Foru Aldundiak larrialdi fasea aktibatu zuen astelehenean, eta baliabideen artean, 34 giza baliabide elurra kentzeko 13 makina eta minoren 2 patruila egon ziren. Orain arreta jarrita dago urtegietan eta ibaietan, uholdeak zor daitezke lurraren desegiteagatik eta prezipitazioengatik. Hala ere, Arabako urtegiek gutxienekoetan hasi zuten 2023a, eta erakundeek espero dute arazorik ez izatea. Oraingoz behintzat kontuz ibili zaitezte zakar baita eguraldia eta honekin besterik ez gure aldetik gaurkoan Leixuri Arrizabalaga EAJko legebiltzarkideari lehenxago egin diogun elkarrizketa berreskuratuta agurtuko zaituztegu. Beraz, horrela hauek izan dira eguerdiak gurean gaurrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 esatarian ondo izan eta bihar arte. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu, Leixuri Arrizabalaga, EAJaren legebiltzarkidea, eguerdion. Eguerdion.
Beno, denboralea izpide izaten ari da egunotan, ez da, negu eguraldi betea heldu delako Euskal Herrira, eta elurraren ondotik uholdeak izateko arriskua ere mai gainean orain. Bai, eta elurraren aurretik ere uholdeak izan ditugu, astenetan bertan, nire herria behintzat, Butroi errekaren ondorioz, inkomunikatuta iaia egonda. Elurteak, niri benetan postala gustatzen zait, ni oso elur zalea naz, baina egia da, bestelako ondorio batzuk ere ekartzen dauzela. Hain zuzen ere, ni atzo, legebiltzarretik batzar batetik bueltan entorrela, Gasteizeko irtera horretan, ordutxu eta piko itxaroten geldi egon behar izan nintzen, ez? Azkenean, horrelako elurtek eta horrelako arazoak sortzen dituzte, abiadan gero garbitu zuten errepidea eta ondo heldu ahal izan nintzen etzera, baina bai, horrelako arazoak ekartzen dituzte. Anekdotaz aparte, negua oindala asko, hasi izan, asko, behintzat hilabete luze bat bai, eta berandu datoz, elurte hauek, berandu dator, bere bai euria, Gabon jai hauetan izan dugun eguraldi zoragarria, natibidade egunean, eguerdean danok bermuta eguzkitan hartzen, ez da normala izan, gero eta normalagoa izan arren, igual egongo dira beste, ni baino gazteago bat irezan beste belaunaldi batzuk, ez, horrela ezagutu dutela, edo elurra gitxi ezagutu dutela Euskal Herrian, baina hori ez da holan izan, eta nik uste dut bromaz aparte eta postal idilikoetaz aparte gai garrantzitsu bateri eutxi bar jakolat, hori da aldaketa klimatikoa. Eta honetan, guk gizakiok, kulpa handia daukagula, ez da, gure esku hartze horrek ondorio larriak izan ditzakelako, gure planetarentzako, gure etxearentzako. Denboraleaz aparte eguneko arreta puntu nagusia ipar Euskal Herrian da, Emmanuel Macron, Frantziako gobernu buruak aurrera atera nahi duen pentsioen erreformaren aurka kalera atera direlako, ez bakarrik ipar Euskal Herrian, Frantzia estatu osoan, ez greba eguna dutelako, eta aste honetan bertan ere, Euskal Herriko pentsioen mugimenduak 5 urte eman dituelako kalean, ez? 5. urte urrena ospatzen ari da, zuzen ere Madriletik datorren erreforma horien aurka baita ere, ez? Euskal Autonomia Erkidegoan herritarrek jasotzen duten pentsioa neurrizkoa dela iruditzen zaizu? Neurrizkoa dela iruditzea, ez da neurrizkoa dela ala ez iruditzea. Kompetentzia non dagoen edo fokoa zentratzea guk gureko neuke, egia da, kompetentzia hori guretzat hemen Euskadin izatea, eta guk lantzea sindikatuekin, eta bertan zerbait esateko daukaten eragile guztiekin pentsio horiek zehaztea. Pentsioak duinak izan behar dira, bai? Pertsona orok, bere bizitzan zehar gogor lan egin eta gero deskantzu epealdi horretarako eskubidea dauka eta horretarako soldata edo pentsio duin bat behar izango du. Guk jarraitzen ditugu pentsiodunen aldarriak, 5 urte luze hauetan zehar jarraitu egin ditugu, lagundu egin ditugu, baita ere, beraien aldarri horietan, baina batzutan forma, modua edo lekua ez da guretzat behintzat egokiena izan, fokoan Madrilen jarri beharrean, hemen Euskadin jarri baidalako, eta lehen esan dudan bezala, tamalez gu ez gara eskumendunak gai honetan. Gureko geunke Espainiar estatuak bere lanak egoki egingo balitu gai honetan baita ere, eta afera hau, urte askotako afera da, behingoz, honi behintzat behingoz irtenbide bat topatzea, irtenbide duina, irtenbide adostua, eta niri gaur egunean gehien larritzen nagoena da pentsioen bermatzea. Horien bermatzea gaur egunean, eta guazen hitz egitera, guazen jarrera alderdikoiak alde batera iztera, eta aurrera pausu horiek ematera. Hala ere, egia da, ni Frantzian egonda nago inoiz bertan manifestaldietan, eta bertako sindikagiltza eta manifestazioak, eta horrelako eragileak oso modu bortitzean egiten dira. Nahiago dut egia esan, hemen Euskadin, aldarriak sendoak dira, baina askoz ere lasaiagoak izaten direlako. Indarkeria matxistari buruz ere, gaurkoan hain zuzen Eusko Jaurlaritzak biktimentzako arreta hobetzeko erakunden arteko 3. akordioa onartu duelako, ezta? Zein da apustua? Bai. Nik uste dut apustua hemen Euskadin
pasadan urtean ja, 2022ko martxoaren 3an onartu genuen berdintasun legearen moldaketa hori da honek esartzen du zein dan helburua eta gainera titulo aldatu genuen, titulo honi gainera jarriz gizon eta emakumeen arteko berdintasuna gehi indarkeria matxistari gabeko bizitzak nahi genituela, ezta? Jasotzen zuen titulo horrek. Beraz, helburua finkatuta dago, indarkeria matxistabako gizarte bat nahi dugu. Tamalez, ez dugu lortu, 2022 oso gogorra izan da, indarkeria kasu eta maitzen inguruan, eta 2023 hasi berri duguna ere, ez da izaten egia esan oso positiboa, ez? Aspektu horretan, indarkeria kaso bat egonda, jada, ezin gara erlajatu. Baina egia da baita ere, euskal erakundek eta euskal esango dut kasu honetan, euskal erakunde guztiak hauek iritzeko lanean ari direla. Konpromeso sendoa dutela eta benetan sinistuta daudela. Gaitz honi aurre egin behar zaiola. Gaitza dalako kasua da emakumeak erailtzen ari direla emakumea izateagatik. Eta premisa honetatik ez bagara irtetzen, ezin izango diogu erantzun on bat emon. Diagnostikoa egin beharra bada, oinarria hauze da, indarkeria existitzen dala, estrukturala dala eta generoa dauka, biktima emakumea dalako. Bestelako biktima batzuk, bigarren mailakoak eta barregon daitezke, baina biktima printzipala emakumea da eta honi aurre egin behar zaio, dauden baliabide guztiekin. Eta hirugarren akordio hau horietariko bat da. Azken finean, biktimei arreta eta laguntza emateko koordinazioa beharrezkoa da. Ez bakarrik erakunde ezberdinen artean, erakunde bertan baitan dauden departamentu ezberdinen artean baita ere, adibidez Jaurlaritzan hor daukagu osasun saila, baita ere gizarte politiketako saila, baita ere hezkuntza saila, segurtasun saila, guzti horien artean lan partekatua egon beharra dago eta baita ere koordinazioa. Jaurlaritza eta aldundien artean, Jaurlaritza aldundi eta udalen artean, bestelako eragile batzuek ere parte egingo dute, mugimendu feministak ere badauka bere espazioa, akordio honetan, kontsultiba bezala, emakunde hor daukagu, bere lidergo horrekin jarraituz, elkarlana funtseskoa da. Eta errekursoak baita, eta nik uste dut, Euskal Gizartek berriro ere diot, demostratu dutela, beraintzako garrantzitsua dela, ez bakarrik horrelako baliabide pertsonalak jarriz, baita ere baliabide ekonomikoak jarriz. Alde batetik biktimen behar izan horiek detektateko eta erdigunean kokatzeko, baina baita ere ez fokua erasotzaileengan jartzen hasteko, ez da? Bai, azken aste hauetan, ikuspuntu ezberdin batez, mai gaineratzen ari da. Gai honen inguruan aspaldi hitz egin izan da, mugimendu feministatik etorri izan den aldarria edo eskaria izan da, emakunderen barnean ere bai, gure erakundetan ere hausnarketak egin izan dira, egia da gai honen inguruan gu eskudunak izan arren beste lege orokorra Espainiar estatutik datorrela baita ere, eta paradigma bertatik ez bada aldatzen guretzako zailagoa izango zala, bide hori jasotzea. Paradigma aldatu dela ikusten da, eta orain guk hemen gure baliabide guztiak, protokolo guztiak eta aldatu egin beharko ditugu paradigma berri honetara moldatu izateko. Nik egok ikusten dut eta positibo ikusten dut, azken finean biktimaren rebiktimazio bat jasatzen ari izan, azkenean biktima zara eta ganera zuk zaindu behar duzu zure burua eta ganera zu zara norbaitekin, norbait lagundua ibili bar zarena, 24 orduz, eta non dago bien bitartean erasotzailea, bere bizitza modu aske batean egiten, Orduan, guk bai ikusten dugu egoki, orain jarduteko aldaketa bat da, eta orain indar
guztiak aldaketa horretan jarri behar dira, eta dana egoki egin daien. Egunotan ere zer esan eman du, ezta? Gaztela eta Leonek aurrera eman nahi duen abortatzeko eskubideren aurkako neurri horiek, nola jarraitzen ari zarete gaia? Bai, zer egia esan bitu lehen esaten duen euskal erakundeak, zorionez, bestelako erakunde batzuk daude Euskaditik kanpo, horrelako imagina eta horrelako adibideak emoten dituztela. Eta malgarria da. Hau emakumeen kontrako eraso bat da. Eraso zuzena ganera. Abortuaren legeak jasotzen duena honen inguruan da, bere haurdunaldia eten nahi duen emakume horri, amatasunaren aldeko informazioa emango zaiola, laguntzak eta barri izango dituela. Hori baino ez. Gaztela eta Leongo boxek planteatzen duen guzti hau eskubideen urraketa bata, legea ez betetzea da ganera, eta uste dut guk honelakorik ezin dugula onartu, eta zorionez dut ez dugula onartzen hemen Euskadin, apostu egin dugu aspalditik, legebiltzarrean ere, bai daukagu talde berezi bat, emakumeen sexu eskubideen eta reprodukzio eskubideen aldekoa, eta bertan bermatu behar duguna, eta gure gizarteak jaso behar duen mezua, hau da, emakumeak daukatela eskubidea ama izateko edo ez izateko, eta erabaki hori modu librean hartu al izateko, eta gainera segurtasunez hartu al dezaketela erabaki hori, eta duintasunez. Ez da erabaki erreza abortatzea, eta gainera horrelako exigentziekin emakume pairatzen duten zaurgarritasun hori bikoiztu egiten da, ez da onargarria. Gaizadatuko dugu Madriletik etorri den beste neurri batekin edo beste proposamen batekin, eta hori izan da errefuxiatuak hartzeko nazioarteko zentro bat eraikitzearena Gasteizen. Eusko Jaurlaritza aurka agertu da Madriletik etorri den erabaki honen aurrean, zer gertatu da, zergaitik? Bai, Eusko Jaurlaritza bakarrik ez, Arabako Foru Aldundia eta baita ere Gasteizko udala erabaki honen kontra jarri da. Arrazoiak bi dira, eta nik uste dut gainera pisuzkoak direla. Lehenengo eta behin, Espainiako estatuak erabaki hau alde bakotasunez hartu duela, eta ez dala konsultatu erkidegoarekin, ez da udalarekin, ez da aldundiarekin, proiektu honen inguruko ezer. Eta bestalde batetik, eta oso garrantzitsua baita ere, ez da galdetu gure eredua ezberdina izan da, eta hori badakite. Euskadi harrera herria da. Guk hemen badaramatzagu urteak harrera egiten errefuxiatuei eta asiloa behar duten pertsona horiei, eta guk hemen daukagun ereduak guztiz, behintzat Espainiar Estatuak planteatzen duenarekin guztiz kontrakoa da. Guk hemen zer bermatzen dugu, zeren aldeko apostua egiten dugu, norbanakoaren beharrizanei aurre egitearena. Eta Espainiatik datorren proiektu honetan kolektibidadearen printzipioa ezartzen da. Guk uste dugu pertsona hauek kanpotik etorri behar izan dutela oso egoera larrietan, oso egoera latzetan, atzean utzi behar izan dutela dana, ez bakarrik materiala, kasu askotan familia, gauza ugari, eta pertsona horiek, bakoitzak, beharko du, bere laguntza eta bultzada banakakoa, eta ez kolektiboa. Hori da gure apostua, eta hori da guk hemen egiten duguna eta egin nahi duguna. Eta horrelako proiektuak ez dute laguntzen, hori horrela izan daian. Besteak beste eta atzo gertatutakoa ikusita, berri hori mahai gainean jarri duzu Gernikako estatutuak betetzea, transferentziak, behingoz leku aldatzea, esku aldatzea, besteak beste migrazioaren gainekoa, horrek zein nolako aldaketak ekarriko lituzke? Gure eredua ezarri alizatea hemen Euskadin. Nik ez diot hobeagoa denik ala ez, baina gurea da. Eta orain arte funtzionatu egin duena. Eta gainera Euskal Gizarteak babestu egiten duena. Horrelako kasuetan aurkitzen garen bakoitzean Euskal Gizarteak
erakutsi du zer nolako solidarioak garezan, zer nolako harrera egiteko kapazitatea daukagun, eta gainera ikusi dugu gure erakundek ahalmena daukatela. Harrera hori egiteko eta ondo egiteko. Eta kanpotik datozen pertsona horiek gure gizartean, modu egokian gizarteratzeko. Transferentziek zer esan nahi dute? Hurbiltasuna, azken finean, nork daki hobetoen guk hemen zer behar dugun. Eta horretarako dira transferentziak, lege organiko baten ez betetzea dela aparte utziaz, eta aparte utziaz, baina bere garrantzia izanik. Transferentziak hori dakartzate, hurbiltasuna, eta guk hemen gure gauzak hobetu kudeatu ahal izana. Bien bitartean, Espainiako gobernuak, naiz eta gure alderdeak, EAJak, Sánchezekin 2019 urtean transferentzi hauen agenda, kalendarioa edo danadalakoa onartzea, gaur egunean oraindik bete gabe dagoela, eta guiak antzatzen ari garela. Gernikako estatutua betetzea ez da kromo partida bat, ez da karta joko bat, legea betetzea da, guretzako guztiz garrantzitsua gainera, guk hobeto bizi nahi dugu, eta uste dugu, hau, transferentzia guztiak gure esku egonda lortu dezakegula. Baina lehen esan dodanagatik, ez hobeagoak garelako, baizik eta hurbiletik gauzak hobeto egiten direlako, gauzak ezagutzen direnean. Beste kudeak eta bati buruz, Osakidetzari buruz, hain zuzen ere, Donostialdeko Esian sortutako krisia bideratzen hasia dela esango zenuke? Bai, nik gainera aspaldi abiarazia dela esango nuke. Hasieratik esan dugu, hemen irtenbidea elkarrizketa dela, nik hainbat lekutan esan dut, eta horrela gertatzen ari da, ez da? Elkarrizketa atzo, batzarra egon zan baita ere, eta nik uste dut parte hartu zuten, parte guztiek, hau berretxe ahal izan dutela, ez da? Hasi direla, apurka-apurka, aurrera pausuak ematen, haman komuneko puntu horiek ez aztertzen, eta behintzat tunelaren bukaerako argi hori ikusten hasia dela. Ez da erraza, Osakidetzak 31.000 pertsona ditu plantillan, Euskadin dagoen enpresarik handiena da, eta enpresa guztietan gertatzen den moduan arazoak daude, eta arazo horiek konpondu egin behar dira, eta horretara daude, bai zerbitzu buruak, baita ere Osakidetzako zuzendaritza, eta osasun saila eta Eusko Jaurlaritza osoa, ez da? Konponbideak aurkitzeko asmoz. Bada esaten duenik dena den Osakidetzan dagoen krisia sakonagoa dela, ez? Ematen den arretarekin lotuta, itxaron zerrendako soluzioak direla, atzerapenak badaudela, herritarren artean dagoen sentsazioa da, agian behin izandako Osakidetza hori gaur egun ez dela berdina. Bai, itxaron zerrendekin arazoak daude, hori egia da, eta nik uste dut ez dela inoz hori izkutatu nahi izan, baina arazoa ez da hori, arazoa askoz ere sakonagoa da. Eta pandemia batetik irtetzen ari garela oraindik. Eta erronka berriak dituela gure gizarteak, ez bakarrik Osakidetzak, gure gizarteak baita ere. Gaixo gehiago ditugu. Gure biztanleria gero eta zaharragoa da, zaharkituagoa dago. Gaixotasun kroniko gero eta gehiago ditugu. Azpiegitura berriak ere bai gero eta gehiago. Ikerkuntzarako gero eta diru gehiago jartzen da, eta ikerkuntza gehiago beharrezkoa da gainera. Eta honi lotuta, berriro diot, pertsonala beharrezkoa dela, espezialitate batzuk faltatzen direla, guzti honi lotzen badiozu, oraindik pandemiatik urten berri edo urtetzen ari garela, sakoneko arazo batekin aurkitzen gara. Horrek ez du esan nahi, guk beti ezagutu dugun Osakidetza ez dela hueltatuko. Horrek esan nahi du, egoera honetan, Osakidetza eta osasun saila birformulatze plangintza bat antolatzen ari dela. Arreta gero eta hobeagoa izan dadin, arreta optimizazio plangintza batetan sartuta dago oraintze bertan, etorkizuneko erronkak horiek dira. Zerbitzu kartera berria dauka Osakidetzak, osasun mentala, hainbeste hitz egiten dugun osasun mental, hau baita ere zerbitzu karteran sartuta dago. Guzti honi
guzti honi forma eman behar zaio. Eta forma ematen zaion bitartean, apurka berriro ere jenteak ezagutu izan duen Osakidetza hori ezagutuko du. Itxaron zerrendak ez dira, oraindik 2019 baino lehenagokoak, pandemia aurretekoak batzuk, adibidez, erraz, bueltatu ahal izan dira lehengoko zenbaki horietara, beste batzuk ezain beste espezialitatezkoak, adibidez, espezialista falta daukagu baita ere. Orain, 919 postu barri urtengo dira Osakidetzako, eta guzti hau 2023ko aurrekontuetan jasota dago. Nik uste dut jendeak argi izan behar duela arazoa tamainuzkoa dela, konponbide bat jartzen ari dela bai saila eta bai Eusko Jaurlaritza, eta konpromiso horrek ezin duela dudarik izan. Nik uste dut adibiderik argiena dela 2023ko aurrekontua. 2023ko aurrekontuak, Osakidetzak edo Osasun Sailak, 4.600 milioi euro ditu aurrekontuan. Inoz izan den aurrekontorik handiena. 2.100 euro pertsonako inbertitzen dira hemen Euskadin osasun arloan. Lehen esan dudan bezala, ia 1.000 pertsona gehiago plantillara, 30.000 profesional ditu Osakidetzan lan egiten. Konpromisoa sendoa da, aldeko apostua sendoa da baita ere, baina, arazoak gertatzen dira eta horiek konpondu egiten dira. Eta horretan ari da Osasun Saila. Pazientzia eskatzen diezue beraz herritarrei? Bai, pazientzia danok behar dugu. Hauek ez dira egun batetik bestera konpontzen diren arazoak, bere hausnarketa behar dute eta bere aldaketak egin eta gero ikusi nola doan. Osasunaz hitz egiterako orduan askotan pazientzia eskatzea zaila egiten da. Osasuneko arazoak direlako, eta osasuna eta bizitza batzutan dagoelako tartean. Bai, eta hori gainera danoi afektatzen jaku, osasun arazoak nik ere bai ditut, frogak, familia artekoak, eta kasu batzuetan oso esperientzia onak izan ditut, pandemia honetan eta pandemiatik irtetzen garen sasoi horretan, eta beste batzuk ez hainonak, baina bai, nik eta mundu guztiak denok izan beharko dugu pazientzia hori, baina nik uste dut, honek berriro ere aurrera egingo duela, eta gizarteak orain daukan sentsazio hori atzeraka egingo duela. Nik uste dutanok ohartu behar garela, gizarte aldatzen ari dela. Gure behar izanak aldatzen ari direla, eta administrazioa ere ezberdina dela. Orain egin behar duguna da, 3 pieza hauen arteko uztartzea, nola sendotzen dan, pintzat ez hausnartzea, baizik eta martxan jartzea. Euskarari buruz ere, azken aldian ikusten ari garelako, baina eta berriro nola hartzen ari diren erabakiak auzitegietan Euskararen gainean, ez? Zer deritzozue, dekretuak aldatu behar dira edo zerkari du utz egiten beti Euskararen gainekoak epaitegietan amaitzeko? Bai. Legeak eta araudiak eta bar naiz eta argiak izan, eta nik uste dut Euskararen erabileren inguruan argia dela, hau da, Euskara hizkuntzako ofiziala da hemen, eta beraz, Euskal herritar batek administrazioan Euskaraz egiteko eta Euskaraz erantzuna izateko eskubide osoa dauka. Hori horrela izan da, epaileek batzutan, gainera kasu asko ikusi izan ditugu, bestelako erabaki batzuk hartzen dituzte. Gu ez gaude ados, honelako erabakiarekin behintzat, errespetatu egin behar dira, epaien ebazpenak, baina guk defendatzen jarraituko dugu. Lehen esan bezala, Euskaldunok eskubidea daukagula, Euskaraz bizitzeko, eta administrazioak hori bermatu egin behar duela. Beraz, hizkuntzaren erabilera, hizkuntza jakitearen akreditazio hori eskatzen jarraituko da administrazioaren partetik. Ikusiko da, ze funtziorako eskatzen dan, ze lanetarako eskatzen dan, baita ere garrantzitsua da tokiaren testuinguru linguistikoa zein dan, kontuan izatea, eta bar,
baina euskaldunok, lehen esan bezala, eskubidea daukagu. Administrazioan euskarazko harreman bat izateko, eta beraz hori bermatuta geratu behar da. Legealdiaren amaieran sartuta gauden, nolabait esateko, eta hitz egin dugu elkarrizketa honetan zehar, ez da zenolako garrantzia duen eskumenak hemen izatearena, uste duzu, denbora edo tartea izango dela, edo behintzat behar hori ikusten duzue, borondate hori badaukazue berriro ere autogobernu ponentzia berraktibatzeko? Gustatuko litzaiguke. Egia esan, Eusko Alderdi Jeltzaleak ez dauka autogobernu ponentzia hori kajoi batean gordeta beteirako. Gure asmoa hori kajoitik ataratzea da. Baina errealistak bagara, uste dugu orain unea ez dala. Ez dala kanpora begira eta ez dala barrura begira. Alde batetik, Espainiar estatua daukagu, Sánchez beste klabe batean dago, beste leku batean dauka, elekzioak gora, elekzioak bera, eta gurekin hartutako akordio horrek astuta ditu. Eta momentu honetan, naiz eta guk sakatu ez ditu aurrera eramango. Guk, sinatuta geneukan berarekin baita ere, lurraldetasunaren hausnarketa hori abian jartzea, gure eskariak oso errezatira, voluntade kontua baino ez da, eta hue dira, naziokotasun hori kontuan ebaintzat hartzea, bilateralidadea, arbitro neutral bat izatea, eta erabakitzeko eskubidea ez da posible izan, ez dugu uste hurrengoko hilabetetan posible izango danik, eta gero bestalde batetik guk hemen ere bai, barne mailan landu egin barritugu gauzak, abertzaleak garen alderdien artean, edo bintzat euskal alderdien artean ez, eta pena bat da, legebiltzarrean ponentziak lan majoa egin zauelako, hilabete pilo bat eman izan dituzte, eta hor lan oso garrantzitu eta interesgarri bat dago, adituek egin zuten beraien txostena. Hor, baditugu gainera identifikatuta taldeen artean amankomunean ditugun puntuak, eta amankomunean zeintzuk ez ditugunak. Horiek saihestu, edo horiek eztabaidatu, edo horiek adostu beharko genituzke. Ezer egin aurretik Espainiako estatuarekin bestela esan ezer posible izango. Eta oraintxe bertan ere ez da momentua horretarako. Euskal Herria Bildurekin, bestelako elkarrizketa batzuk eta egin behar ditugun ikuste dut baita ere Euskal Herria Bildu errealismora hurbildu behar dela apur bat egoera zein dan, eta ikuspegi errealistago bat azaldu behar duela, eta baita ere Euskal Alderdi Sozialistarekin bestelako lanketa bat egin behar dela baita ere, oso urrundu da, asko urrundu da, parkatu, idea honetatik, eta berriro ere hurbiltzea posible izango litzateke, baina momentu honetan ez, orain ez da momentua, eta guk egindan lan guztia eta gero, eta egin beharreko lan guztia egin eta gero ez genuke aukera galdu nahi. Beraz, momentu edo unerik egokiena ikusi nahi dugu, hau aurrera urten dadin, hori bai dalako gure asmoa eta desiratzen duguna. Eta gero bestalde batetik baita ere gizarteari begira. Gernikako estatutua onartu zenean, gehiengo handi batez, bestelako sentsibilizazio edo bestelako nahi edo bestelako desioak zeuden Euskal Biztanlerian. Gaur egunean, nik ez nuke esango hilda daudenak, baina bai bintzat lokartuta. Eta horiek ere bai berpiztu beharra dago. Beraz, danok daukagu lana egiteko. Lan hori egin eta gero, une egokia agertzen danean, atarako dugu. Hori bai dalako gure desioa. Bale, Izuri Arrizabalaga Jotaren legebiltzarkidea, eskerrik asko beste behin Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zeuri. Hurrengo arte.
Zuntza Max Wi-Fi 6rekin. Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Zuntza Max. Wi-Fi 6. Bimuikor linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean €59 orbainduta. Mundu hau ez dago persona